Ibilbide honetan ikusi dugu izaki bizidunak seinaleen bidez komunikatzen direla, espezie bereko ale zein beste espeziatakoekin. Baina seinale batzuen eboluzioaren helburua ez da izan zerbait esatea. Ikasi dugu seinale horiek irakurtzen eta hala natura gurekin komunikatzeko bidea bilatzen. Baina bada seinale bereziki baliotsua gure ingurumenaren osasunaren berri ematen diguna, likenak. Batzuetan oharkabean pasatzen diren arren, leku guztietan daude likenak. Zuhaitz azalaren gainean, arroka, horma, giza eraikuntza eta baita metalaren edo plastikoaren gainean ere. Likenak organismo sinbiotikoak dira. Onddo eta fotobionte batez edo gehiagoz osatuta daude. Normalean, alga berdeak edo zianobakterioak izan ohi dira. Uztartze horri esker, beste organismo batzuk bizi ezin diren lekuetan bizi daitezke. Landareek ez bezala, likenek ez dute ez sustrai zein sistema baskularrik. Ezin dituzte ur zen mantenugaiak lurzorutik jaso. Behar dutena atmosferatik eta euri uretik lortzen dute. Hau da, airearen kalitatearen bioadierazle ezin hobeak dira. Ez dute babes kutikularik eta kontaktu zuzena etengabea dute inguruko airearekin. Hortaz, edozein kutsadurarekiko esposizio zuzena jasotzen dute. Bestela esan da, likenak ingurumen baldintzen oharkabe eta etengabeko neurgailuak dira. Ez dute kutsadura neurtzen, baina kutsadura etengabe pairatzen dute. Ondorioz, gure meategietako kanarioak direla esan genezake. Haien presentziak, ugaritasun edota absentziak, inguruneko osasunaren berri ematen digu. Gainera, liken guztiek ez dute berdin erantzuten. Espezie batzuk kutsadurarekiko erresistenteagoak dira. Beste batzuk aldiz oso sentiberak dira. Inkrustatu eta trinkoak diren likenak, begi aurrean duguna esaterako, adarkatu eta sentikorrak baino hobeto jasaten dute kutsadura. Azken horiek desagertzen dira airearen kalitateak okerrera egiten duenean. Zintzoke informatzen gaituzte, ezin dutelako gezurrik esan. Hala, ez diete inori molestatzen, eta haien euskarriak edertu ditzakete, garrantzia emanaz. Likenak ez dira garbitu beharreko zikinkeria, gure inguruneko elementu garrantzitsuak baizik. Baina likenak ez dira haien absentziaz zerbait gaizki doala ohartarazten diguten bakarrak. Gogoratzen zara ibilbidearen hasieran ikusi ditugun sugandilez, konturatu zara Donostin zein morfotipokoak diren, eta zeinetakoak ez. Horrek, hirianen osasun egoera ona ala txarra adieraz dezakela uste duzu? Nola ikertu liteke hori? Hain zuzen ere, hori da Arantzadin aztertzen ari den beste alderdietako bat.